Amona Josefina naiz, Amona Josefina, buruan zartena eta ikurrifina. Amona, naiz baiz! Ez naiz, Amona! Olentzio, naiz! Mari Domingi! Mari Mondongi! Nire naiz! Ordan nazen, azpa patxika! Jose Babella! Orlando Mendy! Horroz paiazoan ere bigote zarrakin. Zetaula erniome ikastetxea. Flemi! Flemi ikastetxea! Amona Josefina esan dit, etortzeko aldea oso jatorra zaretelako. Jatorra zaretik? Eta esan dit, Juan zen, gainera oso polita zaretik. Horrot, Flemini, maitagarria dira. Zo maitagarria zarete? Zorionak autoestima tope, Kurrikuluna bikaine, zorionak, Pero eta orduan etorri nahi, bizita egitera. Baina nik ezan jota Amonari, Amona, zergatik ez di guapirik, zergatik ez dakiten zer egiten. Eta esan dit, bizbitzen gaur ezitu, zemakan dietitia, poputa berriz, azkezen egiten, eta nik esan diot, bapago dietitia, poputa berriz, zukante mazenien, txorizo plaplona. Etxiontan ardurak txandak agertzen ditugu. Atzo zuk emazen ditia. Gaur pilitzen mango dien. Eta zuk nora emazen ditia, gaur aldatuko duzu pardela, garbitu kakapastela, gaur eta txokolaten konpuzkarra bantako dituten. Eta bai motortu dago, bai motortxe zindu joan, bai motortxe kada. Bai motor, loatzu aldera joan da lagun txapurrarekin paseatzera. Egune bat errara dugu txapurra paseatzera. Hala, nik ez egiten dut. Baina hola, zer oso gatorra dira, oso gatorra zate? Oso politaria, polita zate? Maitagarria zate? Zorionak, Urkurena bete. Eta orduan, izan dit, baintzazu magia ozeo zen, eta zomak egiten? Jaren da behatzak, begira. Bueno, dago bat eta bat, Bani magia egiten dutena egiten, horrela. Oro pasatzen den, bat alde batetik bestera, gero pasako eten bendiko nea, eta bai zenbatu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Baina uzar sei, se pasa el bat tonera, se ofra sei. Baina pasako den, bestaldera berdiro, eta hori zenbatu. Bat, bi, hiru, lau, bost. Baina bai pasako den berdiro, bestaldera, zenbatu ren. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Ikuste? Baina lasai, ekari dezeto pare bat ere bai, jatorra puritak eta maitara gazaetenako. Ikusi nahi duzue? Dezetari ikusi nahi duzue? Hemen dago, zuentza, txalomeno ba! Sopazarra txipirol! Babasabien hartu du! Esaten dit Amona, korrek, zetara moda bazu burua. Bibotea paziatzeko, Amona. Bibotea paziatzeko, zorria dituzu. Bihotza, burua, eskua, sentitu. Pentsatzeko dago bazu burua, txorizo plaplona. Baina lasai, Villabuena masa bizi gara. Euskal Herrian, mentea joan, menteak etorri, urtea gora bera. Auzolatean, elkarrekin, pozik, euskara, ez da hori, magikoa. Orduan magia egingo dugu, magikoa garelako euskaldunak! Ez guagola! Ez guadela! Gora! Bera! Gora eta bera, txipeleten atzela, dero batela. Bueno, ez da magia, baina da, gimnasia berotzeko. Baina orain magia egingo dugu.
Orain, ziste magikoak. Maialen Lujambio erakutsi zizkida. Ia! Jabera oparia! Maialen Lujambio esan zian. Zu horrela hasi, datorren urtean ningo dugu zelidila eta banera. Eta hor duan noen, haut magikoak hartuko ditugu matriketatik. Matrikaik ez daukana bezapetik. Edo bestela txilboratik, txiri. Baina hartu daitezkere ipurditik. Ez guagola! Astindu hauts magikoak! Eta txuten. Uba, zepolita, Uha, txa! Uha, txe! Mira tú eso, porro, desperdicio. Santiate Cuba mismo. Eta orain, haus magikoa botako ditugu gotea, bale? Punteria mesedez, azterino, zera horrekoan, batek gota zizkian hau eta belarrira, eta zazitzegan, horretxegoen astua belarritik. Horra, azutatu ondo mesedez, arera, Bero batera, haus magikoa, badurito irukuta! Mitutsi porrita, zema pisatzen duen! Opa buenatxo eta bera matxo. Zabalduko dut. Zer dago? Solo me lo da suelta. Bai, Pili. Zer egiten duzu Flemingen gaur, esan zinean komputadioarekin. Benetan? Ekarri ditu poster batzuk geletan jartzeko, bale? Esan ez du Pilitzen jartzeko paiazo posterra geletan eta emateko josu bat egunero. Horrela urte oso pasako dure katarronen gabe. Irakarrentzat osuna da, foresteroentzat ere bai. Eta triste bat zaudete, bada horretako afektak izateko. Bale? Vamos a hacer mucho bagagüero. Eraman etxean bere bai jarri mesila. Bale? Vamos a bagagüero, mesedez, Esan dizitzek ere bai, zer pidrizen, titia nahi duzu. Pidritzen nahi du titia, eta eman behar dio titia. Ries. Ez, titik emango dio. Bale, emango dio titia, zuen titia baten bat izue. Bueno, gaur ikasiko dugu titia gane. Hau grabatu, zera, kurrikulunea zerteko. Beso bat gora. Eta besoarekin hartzen dugu mentxoa gozo, atzetik. Imaginatu, ez daukazue, baina imaginatu daukazula. Bai, motor lasai, gero zubiera gutxiko. Besoa gora! Beso mentxoa hartzen dugu horrela. Eta guain nagoa, jartzen du hemen, titipunturrean. A ver, no jaren ellos, belarria, no sé. Belarria emango bain, ez egolde, belarria bakar dugu, baina titia bakar dugu, non? Jartzen dugu hau bat, titipunturrean. Ai! Ez denik koskarik, amakirri, Horrela, pidi, gozo... Ai! ¡Me cachi la sopa vieja! Bueno, hartu mentxoa gozo, jarri duzue? Eta horrein kantatuko dugu. Pirri txikia. Tori txikia. Hartu ez nia. Gozo-gozoa. Dena zuretzako. Eta ditutakoak? Dago dituzu? Dalbata txistorra? Abasako santo mazeta! Ototo, piri, zabain gota izea, jartzen dugu hemen hori, eta egiten dugu ala pizka bat hemen, zuek egin kasi, Horrela botako ditu aizea.
Mira, me dice que votar con tu deseo, mira. Pidit, Mercedes, ahotik, ez ipurditik. Alguna izara diro, Pidit. Pidit, estoy deseado Fleminedata, desde luego. Vivo en esa portachete. Venga, mucho, vota mucho a Pidit. ¿Están ahora vos, Pidit? Eta ona, Pidit, bidaliko dugu, computadorerekin. Hauz magikoak hartu leno, azpitu, babita hiru bota! Yata! Hauz magikoak hartu, bota! Bota! Hogeita hamar urte pasa ondoren, horrekin, porrotxek, Fleminen. Espagueti! Fase bonita, fase bonito, fase interesante. Tiene 92 grados, tiene 90 más urte, altitude importantea da. Ni eszenan tokian sentitzen nahi gorko albizu. Ikusten nahi bideoa eta nahi sabes aldiaz. Baina, importantea da altitudea. Edo sentitzen naiz, Magiayer, ikusten nahi bideoa eta nahi den rusos. Baina altitudea da importantea, ez da? Pelota! Burua! Eskua! Sentitu! Aupa Flemin! Arruin komuxu bat, disputa zailean, kontako diate, txokolatezko puzkerra sudurrera. Txintxo kontatzen mazgate, bestela ez, Bueno, ba, hala. Bueno, Fleminen sartzen dugu, Flemin kidetasuna. Zara Flemin kidetasuna, Fleminek maite duen guztion barruan daukagun sentimendua. Eta gu guzti dugu, zu izan zaitezka gure embajadorea. Zaganatik, eman behizut, bosta, bale? Ikerkari gazua eta musu honde bat. Ez nena asmatu penicilina, ez nena asmatu penicilina. Nola asmatu penicilina. Fleminek asmatu Bai. Ez nena asmatu penicilina. Baina, bueno, kalorria. Gola. Eskerrik asko, Glorioa. Esango dizu, usuarekin mugitu diazu malkapasoa, Haze calambre. Bueno, zer? ¿Acaso tu barrazki bat no, zer? Zepa gela zaudete? Lau. Venga, igual tuvo lau gela? Vale. A ver, lehendabiziko gela.